Haurdunaldi erditze eta erditze ondokoa. Osakidetzako profesionalok prestatu ditugu bideo hauek, zure ondoan egon nahi baitugu haurdunaldiaren fase guztietan eta haurra etxean daukazun lehenengo egunetan. Erdi ondoko errekuperazioa. Kegel ariketak pelbis zorurako. Pelbiseko muskuluak indartzea da ariketa honen helburua. Hasieran lagungarria izango zaizu ispilu bat eskura izatea. Muskulatura nola lantzen ari zaren ikusteko. Maskuria hustu edo pixa egitea komeni da hasi aurretik. Eseri eroso ohearen gainean, biluzik gerritik bera eta kuxin batzuen gainean jarrita. Tolestu belaunak, bota hankak alboetara eta luzatu bizkarra. Egiaztatu ispiluari begira zaudela zer egiten ari zaren ikus dezakezula. Hartu arnasa eta botatzean uzkurtu muskuluak bagina eta uzkia itxiz. Pelbis zorua uzkurtzean, uzkia eta bagina itxi egiten direla eta pixka bat barrurantz jasotzen direla ikusiko duzu ispiluan. Erlaxatzean, hasierako lekura itzuliko dira. 10 uzkurdura azkar eta 10 uzkurdura motel egiten hastea gomendatzen dizugu, eta pixkanaka gehiago egitea. Teknika menderatu ahala, eguneko beste une batzuetan ere egin ahal izango duzu ariketa. Bideo hau lagungarria izatea espero dugu. Gogoratu beti izango gaituzula laguntzeko prest osakidetza eta profesionalok. Eskerrik asko.